Launok ongi etorri txorienera, eta bai, txorienen gaude. Mozorrotu ina, zaur? Mozorrotu ez? Bueno, Zukaldarea, zare txefa, zara? Lagun batek esatu ostantazio hartzu bat izatik. Bueno, ni etxian zukaldian nahi naizenean, normal jantzita biltzen az, zenaz zukaldari jantzten, eta hau nire etxia danez, etxian nola agertzen az. Zukaldari jantzita agertu beharko zinen. Bueno, badauka txaketilla, Eneko? Txaketilla daukat, hemen sartzeko pintzak, honek gauzatxoak, ez ditu dana erabiltzen, baina badaukat. Eta gaur, kozinatu ingo du. Patrik eta bio. Bierrez eta beti bezala. Eta ni etorriko naz gaur galeperrak ingo ditut. Galeperra saltzan eta guarnizio berezi bate jarri nahi izan dut gaur, pixkat aldatzearen. Ingo ditugu patata eta konte gazta pastel bat ingo du. Agorda datzen asondikan, inzinunian galeperrak, joan zen urtean, xixa hori kremakin, oran paparra da, hori errastia. Oran sopa bat, zanik endun sopa bat, gero xixa hori olako pure bat, eta gainean paparra gutxi egin da. Bueno, gaur tradizionala aldera ingo du, eta saltzan ingo ditugu. Eta esan dako guarnizio berezio bat izango du. Baina konteko zu nola ingo du. Patatak zuritu, xerra fin eta moztu, eta pastela montatzen hasiko da. Horretako, ingo du geruza patatana, gero komte gazta, patatak, komte gazta, patatak, komte gazta, eta patatak. Gurina, salda pixka bat, eta labera 2 orduz, 150 gradutan. Galeperrak egiteko, galeperrak horrituko ditu olio berotan, eta gero hor, barazkia botako ditu. Zenarioak, ipula, berakatza, eskaia, horrek utzi erregosten, galeperrak berriro barrura, eta botako du tomate saltza, patxarra, lurruntzen utzi, ardo zuria, lurruntzen utzi, eta ero salda. Ordu erdiz egosten utzi ondoren, atera galeperrak txokolatea gehitu, eta hori ingo du birrindu. Berrio galeperra barrura, eta azkenean zerbitzatuko dugu, galeperrak eta pastel hau ingo duguna azkenengo momentuan sopletiakin gainerren. Orduan, hasiko gara, honek esan dakoa, galeperra izango zen beste txoriren bat, denbora gehiago behar da. Zaminatzune trukua. Denbora gehiago, beste gauzatekin, segun ze, normalien eiza badakizu, baina honek gaur egon astegikoa dira. Eta hasiko ginen bestearekin, baina honek behar ditu hori, ordu 50 erolan labian, patata, 250 dutala eta fin moztuta jungo da, eta gero, botako dio beste gazta pixka gainetik, holan parmesano pixka eron oskaioen izango duna, eta gainerringo du, baina labean beharren, sopleteakin izan dako. Eta hori, zuritu, mandolina berria daukagu, honekin fin moztuko dugu, Legunien erabili gauen. Ez, kendunen erabili, ebili ginen horre behiratzen nola funtzionatzen duen da. Probak itzen. Bai. Jazto gogoratzen, zedan, kamaratik kanpo eta horre grabatzen gabizenia, baina probak gauen, eta hori erosua azkenean, eskuak eta askoz babestu hau badauz behintzat. Beraz, ez da tamaina danetarako, adibidez, nik asko erabiltzen dut alberginia eta kuyatxoa. Kuyatxoa izaten bada txikina bai, ze azkenean gauzia da, hemendik sartu biozulo. Orduan, alberginia, hemen ez da kabitzen. Hau txikia dauka, ez da bat ere. Eta orduan, ez da barazki danetarako, baina, batzuntarako, oso ondo da. Bai, borobilduan ikusten da, kuyatxoa, perfecto, azenarioa, patatak gukingo du moduan, gero, erdiki moztuko ditu dala. Claro, eski esan binotzun, patata... Bai, hau erdiki moztuko du, eta hau kabitxuko die. Horan, ilargi erdikan. Ilargi, hori, oso ondo. Ikasten noia. Hori, hosteletzako teknologian lehenengo urtean ematen da. Barazkien mosketa ezberdinak. Eta hor da, ilargi de Juliana, Brunoaz, ilargi erdiak, zein zabeste bat, konkasea da tomatearen modua, baina mosketa... Bakarrik tomateana? Bai, tomate konkasea, azkenean da, laukita moztuta eta tomatea behin zurituta eta hasiak kenduta, horre erregostea oso. Hori ez da tomatea Brunoaz ere da? Ez, Brunoaz izango zen txiki moztuta. Baina, galdera, bota. Uste dute, horrenik, teknologia zen... Zendiak ikesteko. Ekonomia eta kostatzen zitzaidan, horre nota oso onak genituen atatzen, ez, ekonomian, frantzesean eta matematikak... Frantzesa moten zinuen? Frantzesa. Gaur egun inglesa moten da. Bai, uste lehitza eskolan? Bai. Bai, Bai, gaur egun, nire nebak andonik egin zauen gamarran, oindala, ez dakit urte batzuk, urte edo ingo zaen. Eta, inglesa egiten da. Claro, eske lehen, sukaldaritza... Frantzesa zen gure izpilua, hor behiratzen, 80 hamarkada zieran,
hor behiratzen genduen danak, eta orduan, liburuak eta nik hasierako pila bat neuzkanak frantzese ziren. Ikastolanetan irama egon zanean, institutuan, da eskolan, da inzabenian, frantzesa, horrek itxen inglesa ikastolan. Bueno, kontua da gaur egun... Eta frantziara goiaz bai, gaztakin. Bai, hori da. Nik esan dakoa, patata hau zurituta, garbituko ditut oin pixka bat, eta erditi moztu, eta hor jungora mandaulainakin fin mozten. Oso ondo. Bueno, gure Comte gazta, Frantziakin gabizela berbaitzen, Comte gazta da, Frantziako gazta ospetsuenetariko bat, urtero, itxendie, 70.000 tona, pentsau, Hombre, bakotza 100 kilo pisatzen dio, padre. Nok ekarri du gazta mendira da, nik da la mat. Bueno, ikusten duzunean gazta saltzen dituzte olako sati txikixetan, eta ikusten bozue gaztan asala, imaginauko zue, hau, erdixa bada, imaginauko zue, gazta badala potolua eta haundixa. Beraz, nik enakixena da, 180, hau, gazta hau ekoizten dana, kontsumitzen dela Frantzian bertan, hau da, herrialdian bertan, Normalien, hemen hitz egiten dugu, ez dakit, Nafarroan itendan, ez dakit zenbaten barazkixa, beti bidaltzen dugu hortik, herrixan jan baino. Eta gaztakin pasaba da, han, 180 geratzen dela. Bakarri, oza, han asko dala. Bai, eta 110 mundu osoan banatzen da. Orduan sorprentzau. Bi gauzetako bat. Ero mundu mailan ez da oso preziatu gazta hau, ero frantzizak gazta asko joten dute. Nik esango nagoen, gehiago bigarrena. Asko jaten dago. Eta hori daukiela gazta pila bat, baina ezken 180.000 tonatik, pasabat pentsatzen jat. Eta honek dauka, 1952tik jatorri izendapena, hau da, Comte gaztan, zigilua eta berez isaguk, hemen daukaguna erronkarikoakin, edo Idiazabal gaztakin, baina berez da gazta oso sarra, da aintzinan eta, aurkitzu daue testuak, oso sarrak. Hitz egiten zala gazta honenik. Bai, gazta honengatik. Justo atzogo nintzen, lagun batekin olako kata bat eitzen, berak badauka enpresa bat, katak eta desberdinak itxe dituztenak, eta zuztan, erronkariko gazta, izan za, lehenengo gazta estatu mailan, irabazten jatorri izendapena. Bai, beurak izan zira, hori, lehenak. Aukin zabienak. Bai, nikenak izan oran, kuriosidade bezala. Ez que, Frantzia ipatu eta izendapen hori, jatorri izendapenak, usteot, Frantzian dauzkatela urteko egun bakoitzerako gazta bat. Bana? Gazta bakarrik. Bai, barietatea izendapenean dagoena, 375, baino gehiago ere omen daude. Bai, ongo dira. Aztakeri badala, orduan. Hore, untxazten bazara holan kontatzen, Kamenberra, Comtea, Roqueforra... Eta ezagutzen ez ditugunak, hemen horre dira azkenean ezagunenak. Bai, ekoizpen txikixabak eta daukienak, beraz, pentsa, ongo dira. Labeko papera, ez paukazu labeko papera, gurina eman, gurina, oliba, olioa, ondo igurtzi, oinarria, hemen, egia esan, hobeto askatzen dela. Edo bestela silikon asko molde bat. Bai, eta hemen, ikusten duzu, jungo gara, bata bestian gainean, geruza bat ingo dugu. Jartzen jungo gara, eta gero, geruza honen gainean, jungo da, Comte gazta ingo duana, lauki 3 moztukot, 3 geruza jungo dila, eta bakoitz, atal txikiak, eta gero banatuko dugu, eta gero beste geruza bat. Eta horrela jungo gara, gure pastel gozo eta berezia prestatzen. Gazta hau azkenean, oso ondo urtzen da gazta bada, berez erabiltzen da hori urtzeko, olako gratinatuak eta eitzeko. Berez, Alpeetako komunatete isolatuetan dau jatorrixa, zeurak, basaukien neguak latzak izaten ziela, gure, Euskal Herriko talde batek esaten zaben negu gorriak. Eta, negu gorriak pasatzen zabilen, eta orduan, gazta hau zan elikagaia edo esnia hobeto kontserbatzen zan modu bat. Orduan, hau itzen zairolako gaztatzar haundi batzuk, 4 hilabetez egoten ziren koba baten, eta gero, neguanan, gazta ez da elikagai txarra, egun jateko da gauze, hau bazkaltzeko, eta hemen, zure amamak, oinda 200 urte esango bazaren bezala, porruak eta patatak, han, egon gozan, eta gero, badauzkateango, raklet eta horrek errezetak, urtuta eta gazta jateko modu ezberdinak, eta... Ogisa eta gazta, azkenian eurak itzen zaren olako sopa batzuk, eta sopa, gaztakin, ogisakin, eta, itzen da. Eta hori, egoten zarenean, Europa aldian batez behor, Frantzia inguruan, Alsazia eta inguru horretan, eskualde horretan, oso tipikua dela, rakleteak, eta...
Fondiak. Hemen txorien bai egin jo, fondia ez dakit, konpe gaztakin egin zan? Beste gazta batzukin, ez? Hor, gurrier pixka botatzen da, horren asketa ezberdina daude, baina kontea ere, lehen esan duzu, ondo urtzen den gazta bada, eta aukera dago, gainera, horre, rakletetan da bai izaten dira horrelako itxuran da ez dakit aukera izan duzuen horralpeetan pixka dibiltzeko, eta bai izaten dira horrelako xafla bat jartzen dutean, berotzen, eta badira gazta handiak ikusten da direla, ez? Bueno, 40 kilokoak. 40 kilo. 40 kilo eta arainoakoak, haune 40 kilo ez dut uste izango zitu. 40 kilo ez da unere hiloak bepisatzen, Nere semiak ez du pisatzen, ekiketan nibak izema pisatzen dituen, eta 13 kilo pisatzen dauz, eta gaina, ekida ikusten zu eta, ni bezala, trinkoa, ikusten zu eta ematen da gutxi altzat, ebatzen dozu eta, pisatzen duela. Nere hilo badanele, 7 urte sortzein bidau ontxe, eta ura be, ikusten bozu da, bere klasekidien artean, bete izaten da, altuena eta ahondixena, baina alanda be, 40 kilora, ez da heltzen. Beraz, pentsau gazta honen tamainuak eta pixuak. Eta sartzen da, ez dakizu alpietan eta egon zara, saltzen da, olako leku batzutan ditzen diela, frantzesez ez dakit ondo esangoten, zuzendu idazue, txorien eabildua itb.eusera, ze pronunciazioa fruitieres, idazten da, fruitier, igual izango da. Fruitier, ui. Eta hor die gaztandegi batzuk, Frantziako alpietan dausenak, eta lehen fruta eta kontserbatzeko, nekasarisek hor gordetzen zabielako, holan deitzen ziren, gaztak eta bai baduzkie. Eta horreko izten den gazta bada. Betxo, nik egia esan non saldu erosi eta hori, gaztandegia, fromageri, horietan da erosi izan ditu, eta juten zen, eta guzti itxuz, eta ez teik. Aztezan zenbatzen zema gazta ezberdin dauzkate, eta zeu saia dauen, atzuitze egiten genduena, pixkatu saia eta ez da, horietan bai ikusten da, gazta ekoizten dutela, Emo ez esatitxo bat probatzeko? Ni lehen joaten nintzen nian, ondisa gainera eskerrek asko, Ez esan behar zen, laukitxo batekin behondo nauen, baina pro, inbida labera sartu baino lehen da. Beti. Bueno, hemen, ikusi zuen patata geruza bat, gazta geruza banatuko dula pixkat danetik, eta gero kontutan euki, gazta hau, bi ordu ingo ditu labean. Orduan, dana urtuko da, eta geratuko da, hor geruza fin bat, pataten artean, honi, gatza eta piper beltza, eta jongo gara, beste geruza bat patatana jartzen. Eta Patri, ingo duna da, betu, 3 geruza emarritut. Patata, gazta, patata, eta ero azkenekoa montatzen hauenean, etorriko gara labera sartzen, eta hemen azkenean ez dauka besterik egitea, hau montatzea. Eta ero jarrituko kontu gehiagokin, eta kosinatzen, noski. Ados. Ben pazientzia pixka behar da, azkenean, pazientzia. Pazientzia. Geruza jutea gartzen, eta... Ez gaur egu pazientzia mundu osoak pentsen dago, sukaldaritza izan bidela, azkarra eta erresa, Gauza batzuk badauki bere lana, bere denbora. Erresa izan, baina, bueno. Bere denbora. Bueno, honi, orain, salda pixka bat. Bitu, saldana ez da inoiz ikusi olako... Nik labean erretzen dudan danai likidoa botatzen dio, kutsienez. Arraia, okelai... Baina, salda? Salda, hobeto, arage baino. Osa, nahi dut esan, ura baino. Ja, ura baino ez, baina ez dakit, nik hor sartuko natzen gurina, olixua, baina ez dakit olan salda sartziana. Baina hau da, likidoa behar duelako, gero kosinatzeko, bestela patatak ondo bigun geratzeko. Gurina botako diot, desente. Piper beltza bebai, eta esan dakoa, labea, 150 gradutan daukat, eta gero aluminio paperarekin hau, estalin behar dut, ze bestela, gainetik geratuko zen kurrizkari, eta nire duguna da, papillo bat bezala, hemen barrutik kosinatzea. Orduan, hor zure kajoian aluminio papera gorde dut, Patri? Eta horrega zingo gona da hori, esan dakoa. Oin bildu. Zerdikotzot? Tamaino horrekin nahikoa. Bai, Urina hemen, ondo, danian. Eta, estali, eta gero ja, galdeperrekin hasiko gara. Ondo. Aluminioa beti brillantia, eta batek bai, besteak ez. Janaria ekutzen brillantia izan behar da. Ogitartekoak eta ohitura daukagu alderantzi zeiteko, ez. Alderantzi edo edozein modutara jendia ez dela konturatzen behar lanpiztu. Baina beti normalian, brillantia dana jendiak jartzen du kanpo aldera. Politia baitekota. 150 gradu, ordu, bi ordu sartuko dio, venga. Oso ondo.
Eta ontsi galeperrak inbiozu. Bai, galeperrak gorritu eta gero, saltza ningo ditu, normal. Hori da. Txoriren egin jo, baina eperrak ez da oin sekula. Ez... Horan, beste etxeko lanen bat gure boduzu? Eperrak... Lortzeko aukeri bai? Bai. Hori arategian galdetu eskero, bai. Bai, aztegikuek ez, baina eizakuak. Ze? Eizakuak? Hori ja, baukat kontaktu ere bate lortu aldi. Bai, niko bai. Galdetuta... Bueno, ez da galdetu, oiagortan ibiltzen da, baina, bueno, seguro lagunen bat izango duela, ibiltzen dela hortik ez da, eperretan, ez da, bueno, baina eperrak, nahi izu, ingo ditu? Bai, ez dakit, gustatzen jat, ni dena gustatzen jat, honek, ongo die, honek nik galeperrak egisa esan, bakarrik eroste dut, konta dut zut noiz baitzen txakurran dako. Ze, nahi txakurra guztetako pila bat galeperrak, holan, gordini. Hombre, bai. 2 eurotan da, saltza dituzte holan bakoitzeko, eta ara imatatzezu holan bat gordinik, hori, eta gustatzen gako pila batan kurruskari, hori surtxuak eta jatia. Ez daki, ezer txakurrak, ez daki ezer. Fina da gure duna, eta hori da, bil, galeperrak asko gustatzen gako gainera. Holan, kosinatutakoak ez, Horrek, ez dauka lana, ez dauka inbeste lan gaurko errezetak kosinatutako ematen badiozu ere, seguruen itunak, esango izu, gustatzen zari baita. Garbi uste motzazu gainera esurtxo barik eta gehiago. Bai, ez? Gaztixen azurrak txakurran dago kosinauta dauzenean. Kosinauta ez dionak, Bai, karo, azkenien gordine dauzenean, gogorra dauz, eta, eurendako onalde, baina, kosinatzen ditugunean, azurrak elastiko biduzten dira, da, orduan, astillatzeko da aukitzen da, arrisku gehiago. Orduan, gero, sortu lehiko olako puntak atatzen zaizkio, eta estarrian arriskoa dago geratzeko. Horregatik esaten da beti, oi askoan iztarra, ze jendia goitu dago, oi askoan iztarra txakurrei esan bota. Ez bota, kosinatutakoak. Egoz, gordini badao, ez da bain arriskurik. Hori da. Eta, honek, gure galepertsuak, honek egoten die, honek badakixen hondik ibili, ze klima berotan da epeletan ibiltzen die horreik, aurkitzen ditugu Afrikan, Europan, Asian, eta hori, epeletan gustatzen daki egotia. Patreonez, ez dakit. Bueno, niri ez, behintzat, ni berua enez zalea, baina nahi dut esan, epel. Ez, bero honek besta, berua lan hori lan taldeko bat oin nora du, epeletara laizter, benido horrero jungo da, epeletara hori da, goxo gotera. Bueno, gure antzera. Adinak eskatzen da, unexian behin, hori. Ez? Nik ez dut esan, ezer. Bueno, ni hemen, barazkiak, ikusten duzue, zati loditan nago mosten, zegero ingo duna da, saltza birrindu ingo du, ez? Ez baduzue birrindu behar, beti esaten duena, horren arabera izaten da. Ez baduzu birrindu behar, zati txiki moztu, eta listo, hauek utzi ditut hemen prest, eta oiningo ditut. Gorritu hauek, galeperrak, eta gero, aterako ditut kanpora, eta gero hemen hasiko da, saltza. Nolako da Josu, adinana, baina... Baina zelako begira dia. Ez nik nagoen beragatik esaten hemen, Benidor beti izan dalako lan. Ziur, txorinetarren artean, gehiago joaten dela Benidor aldera, beste lekutara baino, ez genean, Euskal Herriko jende pila bat egoten da han egoten dira, ez, bat dauden taberna bat ongiet horri, beste taberna, pintxo taberna bat, ez dakizean hango kale tipiko hori, esaten dela, ez? Bai, entzun dako. Eta, horregatik esaten dela. Aluaren kalea, ez? Aluaren kalea. Koño, zube hemendik, koño beste hori hortik. Bueno, eta zuk jende heldu asko juten da, baina nire inguruko jende asko, zenbat eta zenbat gazte, txirrindula ero gustatzen zaia, ekipo profesional pila bat daudean, egia dago inoiz negu aldean da ibil izan inguru haietan, da eskalatzen da ibiltzen ginen, eta errepidea profesionalez beteta dauz, azkenion ze behar dute. Eguraldi ona, gaina gora beraketan badauzkatea, ibiltzeko, errepide onak, eta turismo motori ere ari bultzatzen, eta jende gaztekero eta gehiago jote zalen, denak identifikatzen genuen Benidor, jende nagusia, eta pajaitos por aquí, pajaitos por allá. Ez ambiente pila badao, nire gurasuen, nire bikotean gurasuek handauki etxia, eta ni behin baino gehixeutan joen naz, eta hasieran ez dakizu gaina daukotzu aurre iritzi hori, izango da, dana Girilandia moruan da, gero badauz ondatza politxako lan txikinak, badauz kalatxuak, badauz ibilbide politxak, oso ondo jaten da. Ambientia hori, ziur dagoela, eta eguzki asko. Eta mendia, galeperrekin, jende pila, bai. Mendia. Mendia, bai. Jendia eta mendia.
Ez, galeperrakin, guk bere garaian engen itxun paparrak atara eta plantxan egin. Bai aldain, ara gixatara da protxetak, gixatu gaur egun, gaur inbidogun bezala. Gero sukaldaritzan modernotan eta bebai itxena galeperran patea. Horan euren gibeltxo egin da, ara gixakin bebai. Eskabetxean behin izan dugu. Eskabetxean bebai. Hemen egin jogu, bai? Bai, nik egin daukat eskabetxean. Nien dagoen orduan. Oso gozua, ez, zugaz. Ez, nik egin jot, nik normalian, galeperran eskabetxea itxen dut erosi. Holan, pototan eta saltzen dagoen. Latetan saltzen da, laten, pototan, nik latan ikusi izan dut. Nik pototan ikusi dut, holan, marka batek saltzen dagoena, eta nik lan izan dagoen marka horrekin, eta bidaltze ustan, eta nik erabiltzen dagoen entzalada baterako. Eta orduan itzen dagoen, osto berdeak, piper gorrixako lan erreta, eta hori. Egaluzea bota beharrean, hori da, galeperra. Eta oso goxua, niri eskabetxia, gustatzen gat. Baina bebai, jaten die, erreta, ez ditxut probau, eta bebai... Labian, erreta, osua. Zera, txingarretan. Txingarretan, bitu. Bai, bitu, hori eiza txingarretan ez daukago itxura handirik txingarretan itxeko. Ez azkenean, gizara, galeperrak egosketa besta ez tala holan oso handixa, baina eizak bebai baduka zapore potentia da egosketak bide daitxu luziagoak da igual txingarretan, ez? Bai, baina segun zer dan, oia horra nik jango, nik hau, era hau, bai, ez dut, basurdia... Utzi eskero marinatzen utzi eskero lehen basurdearen atal batzuk, argi dago, bestela gorra geratu. Bueno, marrazki bizinetan da ikusten da, basurdia da, bueltia, moten. Bueno, garei batean, nire pentsatzen du garei batean, ez dakit beste hortz batzuk, oitxura zeukaten hori jateko. Bai. Eta gaur egun xamurra nahi dudana, biguna eta ez da izan, da egia da gauza askotan, dena hamburguesan da dena mamurtu emon behar da. Segurenik hortzak gehiago lantzen zituzten gaur egun gaino, gaur egun be ogiarekin, danak. Erdi egozi bat emango iazu biguna. Eta ogiak pixkat kruntxin behar du. Baserriko ogi hori, geruza hori kanpokoa, hori zorar. Eta gaur egun ez da, aginak alduko ditugune. Hemendik 500 urte barruero, gizakia horrentin mundu ez badugu txikitu, agian hortzik ez dauzkagu, ez ditugu behar, ze dana biguna eta purean ero jango du. Zakize pasauko dan etorkizun baten, baina, etorkizun urbilean, nik ondoko zut, ez da izan inguruan. Eskaia, barrura, gixaturako. Hori ez, usuak, galeperrak, honek, aztegikuak di, baina usuak, gehixenetan izaten de eizakuak. Eguneko 89an. Eta lehenko gunean pasauako nire lagun bati, anekdota bezala, bera joan zan etxalarrera, ospatzera bere aitila da amaman eskontzan aurte hurrena. Eta orduan joen ziren urria erdialdian edo, eta eskatu zaren usuak. Jateko. Orduan zabien usua jaten, eta karo, berak ez zaukan erregistro hori bere agosapaietan, ez zauen usua probatzen zaren lehengo aldixa. Orduan pentsabako apur bat lehorra da, holan ez zaukora zapore askori da, eta pentsatzen zaren, usua ala izango da. Baina orduan joen jakon, jatetxeko jabia, urdilu jakon, da eskatu zotzien barkamena apur bat, azken aldixan zauen lehortiakin, eguzkixakin eta etxalarretik etzan pasau usorik, eta orduan eta zotzien joan zan urteko bat zaukala izostua, eta eskatu zotzien barkamena. Da orduan horri ez, etorkizunien ze pasako da, aldaketa klimatikoak ekartzen dago elikaduran aldaketa pila, urria erdialdia zan, ez zauken perretxikorik, ez zauen usorik, etxalarren, ontxenik pentsatu edan garaia da, fresku aldu da, eurixa aldu da negua. Aberregia da, baina aurten, legunea aipatzen nuena, onjoak inguru batzuetan antzabai, beste batzuetan ez, legunea gaina kasualidad egon izan Gernikako gizon batekin hitzeiten, bera oiz aldera eta juten dela, eta aurten, zer ez dute, oso gutxi onda, lehortia, eta, adau. Tomate saltza pixka bat, nire gustatzen zari dela, ia gixatu guztiei botatzen dit tomate pixkat, honek kolorea eta gozoa amena eta ematen dira, eta hori ningo itu gona da, pixkat hemen barazkiak erregozi dienean, galeperrak berriro barrura, kolokatuko ditutolan, paparrak beraldera, beraldera, ze azkenean, haragi atal handiena hemen dago, eta gehien kozinatzen beharko duena hori izango da. Baina naiz eta apur bat galeperren paparrak gordintxo egon saltzan, hori ja plantxan da jate saltzan ningo itugunez, hau dana ondo, eta baina nahi du, denbora behar du kozinatzen, bigun egoteko. Kozinatu eta egoteaz gain, gainera nahi du ondo xamurra egotea. Orduan, hauek hemen, patxarra.
Patxarra beti. Patxarra pixkat, ondo ze? Zu pixka bat. Aixiako nahi dau. Estratoria eskua berotu. Gaztaina pare bat hemen erre. Ui. Ainjarra daude honek. Eta oin, ardo txuria. Utziko dugu erdira murrizten. Eta ero, urarekin, saldarekin, ero, bustiko dugu. Eta gero bai ingo da, hemen aukera, ero irina hemen, ero gero harto irinarekin birrintzen dugunean saltza, esan dago beti. Ikusten badugu, pixkat, geratu zaigula fin, hartu loditu inaldugu. Baina egia esan, barazki desente bota diot, honek hemen kozinatzen egongo da, eta gero beste bat da, ez baduzu irinek eta erabilena, beste modu bat loditzeko saltzak, bueno, hartu, denbora, ez utzi murrizten, hartu, atara galeperrak hortik, ja, kozinatuta daudenean, ez ditu gehiago kozinatu nahi, atera galeperrak hortik, eta utzi saltzan murrizten. Astu arte. Lurrundu ingo, bueno, astu. Astu arte, sumotelia, astu arte, egun baten zutzi. Bale bat, egunetara, juno porretan benidorrera, etorri, eta etortze zaetenean, ondo murriztuta. Guzti zerreta. Bai, bueno, abixatuko zuen bizilagunen batek, ez? Euskal. Ez. Usai arraroa dago hortik. Bueno, guri abixauko eskoa. Bai, honekin behar duguna esan dakoa. Eta gaur berezi moduan, txokolatia. Egia da, txokolatia beti eizarekin da gehiago erabiltzen dela, hauek astegikoa dira eta agian ez lukete behar, baina nik basurdeari, oreinai, orkatzai daulan kozinatzen ditudanean, saltzan iten ditudanean, txokolate ataltxo bat ere beti botatzen diot, eta horre, gozamen puntu emateaz gain, gero kolorea ematen dio, eta holako, testura berezi bat, ez? Horda nik txokolateare botako diot, nobeda de moduan, zaspaldi gira da, ez dula, eizarik ez du egartzen, hemen dago, ez da, jonek ez da botatzen ezer, eta gaina botatzen badu, lumatu inbehar du gaineanik, orduan, ekartzen badit, lumatuta, oiagorra prestatuko izuet. Baina prestatuko izuet, Juantxuk itezo moden. Ez dakit jonek dabil jarten olako aurpegi bat, ez dakit. Zebadakizu oiagorra badukala berezia gauza. Este bakarra dauka, eta tripak jan iten die. Bai? Ustu iten die, eta tripak armainakarekin da gurinarekin. Horan, pate antzerako bate... Pate batein, eta ero iren dana hartu eta gratinatu iten da. Eta da, hori beti iten zen, zoragarria den zerbait. Honi, zandakoa, salda, ero ura, estali, eta gero, etorriko gara, behin ordu erdi pasadako ero, kontea inbar duguna utzean, itxoin, atera, lauki bat moztu, eta sopletiakin gainerre, eta, bueno, kontatuko dizu, gero-gerokok. Oso. Bueno, teloi irikitzeko momentu iritsi da. Tatatotxan. Bueno, galeperrak hemen, egosita, saltza hor pixka murrizten. Eta hemen, gure pastela. Ingo duna da oin. Lehenengo, adaretan moztu eta gero erre. Hau, otzea, guk jatetxetan daiten zena, eskatzen zutenien norbaitek, hau hartu, labean sartu, eta azkenengo momentuan, atera baino lehen hau, iten genion gazta pixkate gainetik bota, gainerre, sopletiakin, eta listo, orduan ningo ituguna da, pare bat atalero jarriko itugu hemen, eta hau, labera joango da. Pixkat, berotzera, eta hemen ikusten dira, geruzak, hor gazta, hor satiren bat ikusten da gaztarena, patata, piper beltza, Bai, hasi gara. Gaina egonez, lehen pentsatzen, egonez zenean mosten patri, legunean ingen duen honekin, ate paparrarekin nola ingen duen guarnizioa, izan zala hau bai lagungarri hona izan. Sagarrakin, patata eta sagarra. Pastel hau, patata eta sagarrakin, Edo patata sagarra da gazta. Hori bai. Gaztana enuen kentu bale. Bueno, txokolatea barrura, eta oin birrindu ingo du, urtuko da zeituan, birrindu, galeperra berriro, eta beste irekin aldi bat hemen, eta listo izango genuke gure lehenengo errezeta. Lehen hau, hausnarketatxo bat kontsumoan inguruen edo galdera bat. Zuzara, supermerkatutara eta dendetara eta joaten zarenean, zerrenda batekin joaten zare, edo libre soiaz, o... Zerbait beti eramaten dut, egia da, olako leku handietara juten banaiz, banaiz zerrenda etxean hartu, eta daukate ibilbide baia, oskailua, armairuak, esnea, patata, kipula eta hori dana behitzea, hor apuntatu, gero bikoteari galdetzen diot, Maialen, gela, txampua, hortzetako zerbait behar da ero, eta horrek hartu, eta bai apuntatzen ditut, ero bestela, esaten, Maialen, bialdu diazu WhatsApp bat, zer behar duzun, eta apuntatuta behar dut non baiten.
Ze, bestela... Bestela, astu itxagatzu. Astu, bueno, izan, sukaldeko kontuak ez, baina hor askotan apakatu inalduzu behar baino gehiago erostean. Bai, niri hori pasatzen gan, nik normalian dana edabentu dagote apuntautan, baina hori gainera, bueno, erakutzi da, hobetzen dotzula, bai, ez dakit, apur bat, horre, kapritxuak eta baztertzen, eta azkenean erostia bakarrik biadosuna. Eta nik zerrendan apuntatzen normalian, nik astelenetik domekara, egunero ez dut basaltzen etxien. Batzutan txorine daukau. Beste batzutan, hori, igual afaltzen dut lagunekin, ez dakiz orduan, beti, etxot, segunetan janbiot, lau egunetan. Eta orduan, lau egunetarako horrendako, prestatzen dut, baitu, hemen oi askua, beste baten arraina, beste baten arroza, beste baten pizza. Eta orduan, dana apuntatzen dut, eta horren arabera erosten dut. Menua ia iten duz apuntatu jakinda zer jandar duzun. Gero malguanaz, eta gero arraindegira banoi alegatza erostera, baina ikustu dut, ez dakit, txitxarro batzuko lan itxura honekin, txitxarroak eroste ditu, eta hori bai, malguanaz. Baina normalin, gustatzen jaz, holan, bueno, askoz merkiago atalatzen jaz, bakarrik eroste dut bia dutena, eta hori, ez dut geixegi erosten. Bai, hor, nik uste dut, nik egin esan, menua ez dut egiten zerrena, bai juten naizela aldatzen, ez? Badauzkagu bigarren batzuk, esan dezagun, oikoagoa direla etxean, zuk esate, juten zat, ikusten duzu, ostra, mingaina, espaldi ez du jarri mingaina, erosten duzu. Baina badaude batzuk, gauza batzuk, arrain ezberdinak, olagarroa gurean, olagarroa lebatza, oiarra eta izokina, horiek izaten dira klasikoak, askotan izaten dira, antxoak dauden antxoak baita, eta gero, oi askoa, xolomoa, xerrak, bueno, xerrak ez, hartzen dute Imanol Agirrek hartzen dizkiola poltsakada bat, eta bere erosten dizkiot, eta horiek, izate duzu zerrenda gutxi horrela, ibilbide bat, eta badaki, bueno, lehenko hastian jangen nitu saltzitxak, bueno, estontan tokatzen da. Zazuk bonus eitzen dazu. Bai, gauzatzuk horrek bai, apuntatzen dut bigarrenak. Osa, apuntatzen dut gauzatzutan gozariak, bigarrenak, eta hor ja badakit umei bebai gozarietan aldatzen juten, pixkat danetik holan sartzen. Orduan, bueno, baina bestela, baina zerbait apuntatuta beti, aldan. Eta esneak, bebai apuntatuta, patatata hori. Bueno, hemen, gatzez. Eta zen moduz dagoen. Puntuan. Puntuan, zoragarri dago. Eta esan dakoa, listo daukagunean gure patata berua dagoenean, etorriko gara. Ingo dio olako gure... Gazta birrintzeko gailuarekin gazta birrindu eta erre. Parmesano gazta. Parmako gazta botako diogo. Eta James Bond. Erre. Sigor Bond. Anastasio. Zetxar. Bueno, gure pastela ja geruza hor gaztana urtuta ikusten zaio. Bai, jagutzen jako, usaina bebai oso ona, saltzana, hori gaztixina hemen. Eta hemen, egia esan pastela hau, ez da, guarnizio moduan, ero sarrerako moduan jan alduela, nahi dut esan, norbait bala, barazki jalea, baina ez veganoa, nahi dut esan plater moduan hau ere, ondo datorrela, Muy bitu. Eta soplete pixkat. Baina horrek, sopletik emototza erre puntu bat oran, ez da labian sartzia moruen. Askartu egiten dugu gaina asuntua. Hori bai. Eta, bueno, baingo duguna da. Hemen. Bat eta bat, ozer? Bat? Zer, a ber, razioa izango zen? Olako bat eta olako bat. Ni galeperra bi jarriko nituzke razioan. Bai? Baina, bueno, lehenko platera jaten bozu, ez? Horan, jatetxe baten? Galeperra? Segun ze guarnizio jartzen... Bueno, guarnizio potentea da. Bai, da holan ez dakit. Lehenko platera jaten bozu, nik pentsatu batekin nahi. Bai? Bueno, ez dakit ni bi jarri behar nituen pertsonako. Horretxek harritu lau. Bi zutzako eta bi nitzagoa. Taperratzako. Gero taperrien eramango ditxu. Bai, txakurrari ez, Txakurrari ez kozineuta daulako. Vale. Bueno, hemen gure pastela. Eze politia, holan, minimalista holan bat eta bat. Ta nahi zinezkero pixkat, saltza pixkat honi, gainetik kalterik ez. Baina, bueno, horrela ondo da. Hemen dago zuek gure galeperra saltzan, pastata eta konte pastelarekin. Konte gazta. Konte. Konte. Kontatu nizun hau goxua egongo dala. Agian, baliteke. Bitu, bitu. Horrekin hobeto moztuko. Bai. Bueno, hartu, moztuko, ingo. Bai, ingo. Bai. Bueno, zukaldan egau, moztukot. Bitu, atzako datzete menizterra.
duzu, bikain inda dola. Gainera bai, bigun txataratzen da. Pastela ondo, ez? A ber. Bai. Pastela, zen dozu saltza purtxe batekin, ez? Gabe lehenengo. Probatzeko bakarrik, gazta puntua, eta betu iztarra. Venga, hau. Iztarran, zuretzako, honena. Jo. Oso goizua, Ez du nahi, askatu. Ez da gura. A ber, eskuakin. Galeperrak, ez dago jurek, baina patre esan da, prezioz ondo egoten die, Bai. Momentu baten iten die, eta goxua daude. Oso goxua. Eta erresta honekin, askoz be goxuagoak, beraz, eizuen. Nik ontxekatza dutzu dut, erresta bat, rock and rollaren erregearena. Bueltan gara, eta osagai honekin, irugiarra, banana, kakao eta krema, gurinaztia, zeta hortzen gatzu gura, pizza bat eman gotzut. Atzoko galdera botatzen bai dezu, zer egingo zenuke honekin da? Era bat, deskolokatu eta rapo, ez dakit. Pizza bat? Bota. We got on a trap. Vale, I can walk out because I bai, horre, love abestia, you too much, baina errezeta zerbait botatzen dit errezeta ninguna. Ni abesten da zu tapatzen mutil, benetan. Jarritxo. Zeinen esan abestia? Elvis. Elvis badakit da Elvisen azala. Eta bueno, Elvis, abeslari ona, gastronomian apura gustu kaskarra bazauka, hombre, bere edo azken ez. urteetan izan zuen fisiko ikusita, bai horti zijoan, gutxi gora era, bai. Eta orduan, probauko dugu, Elvisek eitzen zauena, gitarteko hau, beti jaten zauena, omen zan. Bai, hau zan bere jaki gogokoena, erosan hori da, eta probauko ona dauen, edo ez. Kontako zuzelan dan errezetia, ez epaitu gure Elvis. Eta gero, guk dastatuko dugu. Lehenengo, irugiarra plantxanin eta gorde. Gero, ogisa igurtzi kakaoete kremakin, bertan bananak jarri xaflatan, estia purtxo bat eta irugiarra. Ogitartekoa itxi, gurinakin igurtzi kanpoko aldia eta plantxanin gau. Bukatzerakoan, barrura. Nik ez dakit. Konfiantzarik ez daukat haundia, baina, bueno. A ber, rock and rollaren erregea izango zen, baina gastronomia gustuen erregea ez dut bueno, gustua, barokan beria. Bai, beria, sorionez, beria zan, eta etzion inorri derrigortu, bueno, agian, a ber, lehen esan dutzut, badago hamburguesategi bat, hola, oso famatua dana, hori, estatu mailan dauzela pila bat, alako, ez da frankitzia bat, baina, alako kate handi bat, eta hori, eta bertan, itxen daue, Elvis hamburguesia, orduan, osagaiak izango ziren berdinak, ogisa aldatzen da, azkenean hamburguesa ogisa jartza dutzi, eta aragi bat, hamburguesa bat, aragisena, bertan. Orduan, ez dakit, bueno. Biteli da, niretzako da azkenean... Jendeak eskatzen dau. Pizza hori anana daukana. Bai. Nik zentzurik ez diota aurkitzen. Agian, bai. Hemen nik, irugiarra, kakaoete krema... Gero estia, bai, gazi gozoa, hemen behin baino gehiagotan indugula. Bai. Baina hor banana, hori zer zan, bere fruta razio egunekoa, eta holan ja lasai geratzen zan, antzak kombinazio hau estatu batuetan, niko... Ezan Elvisek asmatu zuen zerbait, bazegoela lehen, gero bai enteratu zienen bere gogokoena zala, jarri zaten Elvis sandwicha izena. Baina antzak kombinazio hau jaten da. Bai, etzan berak asmatu hau da, bera igual bixamonakin joan zan olako bera azkenengo urtietan. Jakin hori? Bizizala, hotel batian bizizan, da, ezagutzen duzu bere bizitza, eta esposo ezagutzen pelikula badauka, oso politxa azken aldikoa. Gogoa, galdetu duen hemen gure zine adituari, eta Patricia Viteliri, eta esan didate pelikulak merezi duela, ondo dola. Enaz ni zine aditua. Zan duzu, zine adituari eta Patricia Viteliri. Bai, a ber, zu beste hau zatzuetan aditua zaraz, gehiago kontrolatzen duzu, baina bera, a ber, zineman, guk hemen zorionez, bera daukagu gurekin, eta nik ezagutu ditu pelikula asko inork ezituen, berari esker, eta gero esan, pelikula ona dira, enaiz lokartu batean bez. Ez. Hori referentzi moduan hartuta. Zuzendari irani batek injaku olan azgarrazkila ditza polikia, lau ordu terdikua pelikulia da horrek.
baina plano sekuentzia batzukan hartu eta zieratik, plan. Egia da, guk, bueno, nik telebista munduan nuen ezautzen, da, emuna sartu nintzenetik, baina hasi olako, beraien terminologia pixkanaka ikasten joan gara, eta egia da, ikusten duzunean hitzeiten ze pasioz da zelan kontrola eta esatu zuen, zerbait izango dut, eta ikusten duzu pelikula, eta egia da, guk igual, beste gauzatzuetan fijatzen gala, eta honek, gero, entzundakoan berai, kontrolatzen dutela, ordean, irudia nola, nazten dituen beste honekin, desatezu. Bai. Baliteke, Bai, zu bezala fijatzen da, ez da, bakarrik Elbisen nola besten duen, da bestatzu behiratzen dute, beste ikuspuntu batetik, ez? Eta azkenean garrantzitsua da, bai, bueno, hori. Hone eman gotzau bueltea, barkatu. Eta ikusten duzue, olixo barik sartu dugula, eta honek, bueno, ez dagoela bier. Beraz, honei buelta, eta oina dagoenean, hemen bertan, igual kozinauko gantz honeken. Elbisei guztauko jagoa. Ni gurinik emon gabe, ez? Hor bertan illa, ez? Bai. Bueno, Elvis modan dago, eta hor bado telesail bat, baita Priscila izenekoa, eta Elvisen inguruan doa, eta, bueno, hor, aktore bat, izena Jakob Elordi. Bueno, jatorria, argita garbi. Ze guapua dan. Bai. Hombre, abizaren euskaldun batekin, mesedez. Hau, guapua da? Oso guapua, benetan. Serio? A ver, hor da barrazkixa. A ver, hor azkenean dauka, karakterizazioa, ez dakize, baina bai, oso guapua da. Bai, oso guapua da. Benetan, Ni baina guapua da. Osa, holan, bate norbait aurrian, zuma aurpegiari. Ni baina guapua da. Bale. Baina ni zukaldian nobian naiz. Eno esaten korrika, seguro honek gaur egina superkoirolaria dira. Aktor izateaz gain, seguro egunero entrenatzen duela, eta holakoak ja ez dut esango, ez bada, isildingo naiz. Garri batean agian iraziko nio, baina gaur egun, agian, kozinatzen bakarrik. Hor baiet. Hor, banana... Hemen jarriko bihin bidutxuta darako, Vale. Banana, estiapurtxo bat... Vale, oso ondo. Bueno, guk musikari oso onak izan ditugu Euskal Herrian, Elbisen mailakoak ero gehiago agian, niretzako behintzat bai. Eta tartean dago Mikel Laboa, zatik ez du bitzeko Mikel Laboataz, abeslari handia, medikua ere bazana, eta, bueno, nik egia da, txikitako abestia beti izaten dute, ez? Txikitan entzun duzuna, gu gaina, beti kaseta geneukan oe ondoko mailan, eta beti lokartzen ginen musikarekin, beti. Gaina kaseta zegoen nire ondoan, nire nahian nire gainean egin zen, eta Ainoak aurreko beste hoian. Eta niri tokatzen zitzaidan, buelta ematea. Ez banitzen lokartu lehena, baina normalen buelta beti emate ginen kasetai. Eta, bueno, gu Mikel Laboa, Xavier Lete, Benito, horrekin hasi gara, horiekin lokartu gara beti, orduan, bueno, azerre izango dut, amets gozoak besterik ez genituen izaten horrekin, eta horren abesti guztia, ez dakit, hemen ja buruan geratu dira betiko, eta esaten genduna hemen, ikerketa hori esaten duena, Alzheimerra ero izan ezkero, gaztetan, zure izan dituzun abesti horiek, abesten dituzula, nik zorionez, bueno, Mikel Laboa eta Benito Lertzundi eta abestuko ditut, aitea Mikel Laboa salea zen, eta ama Benito salea, hor beraien artean pika zaukaten. Zein zan hobetu da. Bueno, ez da kompetizio horik hor. Hementxe, plantxan, ikusten duzuen bezala, azkenean gurina ez da jarri, ze honek, hor baduka bere gantza da hori aprobetxauko, orduan ogitartekoa ina dau, alde batetik, bestetik, eta txigortuta dagoenean, izango gara bueltan. Hau egunien hastian zen bat olakoak, Patri? Egunien bat. Elbisek bai. Igual bere osasunan kontu, hemen zauen. Eta hau janda lanek ere, aldakak eta berdin muitze zituen, aldakarik esan ikusten, aldakarik. Ja, ez tozu ikusi zuek, pelikulan agertzen da, ez tozu ikusi azkenengo kontzertu edan ora itxen zaben. Ez. Azkenen ja, guztiz. Ez du pelikula ikusi nahi dola, hori ikusten da? Ikusten da. Ikusiko dut. Eta entxe, ina dau, konfiantza, sanguitxo honetan, ez? A ver, Patri, Amerikako menua niri egizan, han oikoa dana beldorra ematen di, baina... Txarra, zaitik. Mentxe,
Elvisen ogitartekoa, gaurkoan txorienen. A ver, Pate, nire lagun bat esaten, a ver. Ogia gustatzen zait, irugiarra gustatzen zait, banana gustatzen zait, estia gustatzen zait. Orduan, txarrezin dagoen. Tentzau baino hobeto daude. Bai, janalko nuke. Hau da. Errepikatu akaso ez, baina jan? Baina goizaldeko ordu txikitan, etxera iritsi. Oskaio iriki. Eta hau ikusten dut, eta idu, uaaaa! Horan asmatuko zauen. Bueno, gu bixargatoz bueltan, osteguna. Biralak? Eta biralak. Agur?